Egunero pairatzen ditugu Euskal Herrian eta munduan bizi garen emakumeok ba indarkeria matxistak. Esku hartu ezean, ba arriskua dago aurretan erabek indarkeria matxista horiek guztiak normaltzat edo zilegitzat hartzeko eta areta okerrago eragiteko. Orduan ezinbestekoa da esku hartzea, Zentzu horretan esan beharra dago, ba zorionez badaukagula arrisku hori saiesteko, prebenitzeko formula bat, eta hain zuzen ere, inoiz huts egiten ez duten hiru hitzez osatutako formula da. Epa, eskidetza eta eskidetza, horiek dira, formula magiko honen hiru hitz magikoak ere esango genuke, hala bedi.